Beraz naiz, karrantzatarra eta zenegilea, eta geuretik sortuak egitasmari esker arnasa film laburra garatuko dut. Hernanik 20.000 biztanle inguru ditu. Hernani kokatuta dago Donosti eta Nafarroan tartean, eta denon ezaugarri edo ezagutzeko modua uste sagar eta sagardoaren lurraldean gaudela esatea, segurazko esanguratsua da, ezta? Nire intentzioak dira film hau gai asko jorratzea, gure adinekoak nola zaintzen ditugun. Eta beste aldetik LGTBQ kolektiboan agertzen diren arazo batzuekin lotuta dago. Ikusten dugu Hernanin eta gazte jendeak baita ere sormenaren inguruan antolatzen eta ari diala, eta sortzaile asko ditugula herrian eta Baiaran, sormen gune bat sortu nahi dugu, eta hortarako justu orantxe egin dugu lanketa bat, diseinatu dugu zer nahi dugun eta zer nahi dugun eta zeintzuk diren beharrak herria eta udaletxearen artean, eta laster hasiko gea proiektua egiten. Nire proiektua euskaraz egindako film labur bat da, Arnasa izenekoa, eta orain preprodukzioan gaude, preprodukzio garaian, kokalekuak bilatzean eta talde teknikoa osatzen ere. Egin dudan lana orain arte Hernanin, jendea ezagutzeko izan da, eta gidoi bat idatzita neukan, baina gidoi hori Hernaniko errealitatera moldatu nahi dut. Beraz, baserritarrekin, albaitariarekin eta jende askorekin nago elkarrizketak egiten, jakiteko nola den Hernaniren errealitatea. Nik uste dut ideia batetikan, ideia soil batetikan, filmea bukatu arteko prozeso hori ezagutzeko aukera izatea herrian, irutzen zait, lujo badala. Eta, Raúl ezagututa oraindikan are gehiago, uste oso, zuzendari argia dela, oso garbi daukala zer egin nahi duen, eta uste proiektuak eta herriak bat eginez elkarlanean galdatzen bali madugu proiektu hau, espero dut emaitza ona izatea, eta nik uste hori oso ibilide polita izango dela denontzako.